Arratsaldeon, hemen gaude egunero bezala gure betiko programan. Eta espezie inbaditzaileen buruz hitz egingo dugu gaur. Eta hori buruz hitz egiteko hemen daukagu Miren, Maria eta Lucia. Bueno, espezie inbaditzaileak leku batean berezkoak ez diren eta gizakiaren bidez iristen diren izaki bizidunak dira. Horietako batzuk ez dira ingurune berrira egokitzen eta desagertu egiten dira. Beste batzuk aldiz egokitu eta ugaldu egiten dira, baina espezie autoktonoekin bizirauteko lehian desagertu egiten dira. Beste batzuek aurrera egiten dute espezie inbaditzaileak bihurtzen dira, eta orduan hasten dira arazoak. Biba, barkatu. Bai? Egitan? Bueno, eskerrik asko informazioagatik. Oraintxe informazio berri bat eman didate. Esklusioa berri bat. Dirudirenez zebra muskuiluak beste herrialde bat inbaditu du. Hori egia da, eta hori nire herrian gertatu da, eta ni bezako arrantzalea naiz. Zebra muskuilua espezie inbaditzailea da. Gizakiak ekarri zuen itsaso beltzetik eta Kaspiar itsasotik bere benetako lekutik, alegia. Ekosistemetan, ibai inguruneko ekosistemetan gehien bat kalte handiak ari da sortzen. Zebra muskuilua zabaltzeko biderik nagusiena uretako giza jarduerak dira. Hau da, arrantza, navigazioa, horregatik uretan sartzen diren materia guztiak desinfektatzea komeni da. Ibaietako ekosistemari eragiten dio disolbatutako fitoplanktona murriztu egiten duelako. Horregatik, ibaietako uraren osaera aldatu egiten du. Horretaz gain, ubideetan ere arazo larriak sortzen ditu. Panpabelarra ere espezie inbaditzaile bat. Bere jatorria Hego Amerikan dago, baina gaur egun Europa osoa inbaditu du. Garai batean, hona ekarri zuten apaigarri gisa eta gaur egun oso azkar naturalizatu da. Planetaren mugimendua erabiltzen du azkarazteko eta gaur egun ezagune eta ibai ertzetan mehatxu handia da. Bertako espeziak ordezkatzen dituelako eta paisaiaren uniformazioa dakarrelako. Espezie hauek bi modutara etor daitezke, bat gizakiak ekarrita eta bestea gizakia nahi gabe ekarrita. Gizakiak ekartzen dituenean hainbat gauzetako erabiltzen ditu, adibidez nekazaritzan eta abeltzaintzan, etxeko lorategiak apaintzeko edo maskota bezala. Baina askotan ordea gizakiak nahi gabe ekartzen ditu. Egia da ez dagoela arazoren kontzientziarik. Kontua ez da dramatizatzea edo beldurtzea, informatzea eta zer egin daitekeen jakitea. Horregatik, Hirukideko ikasleak bideo batzuk prestatu dizkigute espezie inbaditzaileei buruz. Hau da. Espezie inbaditzaileak kalte egiten dute ekosisteman. Kontuz ez eraman arrain bat Afrikara, ez da igel bat Australiara. Ekosistemen animaliak baldintza batzutan bizi dira. Baldintza horiek aldatzen baditugu, hiltzeko arriskua dute. Orain egin dezakegu zerbait, hori ez gertatzeko nonbait. Guztien ardura da. Saia zaitezten azur asko zaintzen, gu ekosisteman bai gaude, haren parte bai gara. Mundu honen
jateko beharra. Han ondo bizi dira hauek baina, hango animaliak hilten dira. Etorri direnak lehen baditu, beraiek bakarrik bizi dira. Ez dute ezer jateko ez bizitzeko, ohartu gabe guztiak hilda daude ja. Ohartu gabe guztiak suntsituta. Mundua jauzi zaigu gainera, soluzio bat behar dugu jaina. Ez dakigu non dagoen hoberena, agian natura hobez azkenean. Bai, hola ez dute, behaien lekutik alde egingo. Zaude ziur, beste lekuko bizirauko dutela. Eta honela, animaliak baken biziko dira. Guk laguntza eske eta zu laguntza eskeni beharra. Bai, hola ez dute, behaien lekutik alde egingo. Zaude ziur, beste lekukok bizirauko dutela. Eta honela, animaliak baken biziko dira. Guk laguntza eske